Ikus-entzuleok, ongi etorri Tasio Suduperen ubide xume honetara, bakizue Sekirokin egea, Sekirokin jarraitze deu, zuzenekotan segin ahal izena ditu azken aldin, baina bueno, Sekiron horren biltzan da, hau ez da bola horruzteik jarraitu berra da, eta jokoi bukaera eman berra bukeu, eta ja, bukaera alden gabiltz. Hau Iturburuaren jauregia, izeneko zonaldea da, zonalde oso elegantea da, gamelu saioan aipatu gendun, Otxoa eta Zamoa zonalde hontako personajea da. Eta, bueno, hau izango litzake zonalde hortako bukaerako bosa, Nikola ulertu egintzat. Eta hemen hasieran ikuste dituzue zuhaitzeko erensuge zarrak. Eta hauek gixaixo xamarrak dira, hauek errezak dira. Bos osoa da nahiko erreza, hola gauzatxo batzukin kontu zibili berra dago, baina horrekorren erreza da. Eta ikusiko zuen, hola erensuge zarrak, errez garaituko iteun. Kontu zibili berda zuhaitzoiek ateatzeian endola azpitik ez jotzeekin, eta hola gauzatxo batzuk kontutan hartu berdia, baina ez dauke misterio hondik. Eskertzea, holako bos errez bat egotea tarten joku hontan, ze lanak eman dizkien beste batzuk. Eta, nik uste gehien bat irudi aldetik politia dela, nahiko espektakularra da. Beti izatea Soulsetan alako eszena, pixkat oniriko, edo kasuntan zerua jungea, beste batzutan urakin, edo leku ilun baten, eta, kasuntan zerura jungea, eta zeruan, erensuge batzuk akatu berra dago, holako xa da zerua. Eta ikustezu, ikaragarrizko misterioik ez daukela. Joku honekin gamelu saioaren genuen, aipatu nuen esperientzia, baina joku hau oso exigentea da eta momentu batzutan desesperantea ere bai, ez justu momentu honetan. Baina, bolara diferente gukitut, batzutan motibauta, batzutan erneatu xamar, eta, ratxa batzutan bezala jokau dute eta zuzenekotan ehala ditu naiz. Inun hasieran ratxa bat, bost zuzenekokin edola, gero bolara baten aparkauta eukin nun, beste bost egin eta guen ja, amaitu arteko ratxatxoa aukeu, ez da asko falta. Eta, bastante gozatzen egin ez bukaera hontan, pixka truko hartu jotelako, eta bolara okerragoak pasau nitun. Eta, bos honekin ikustezue, elektrizidade asuntoa dago, zuhaitzoietan, eta kontu zibili hor da bere erasoiekin, baina gero zuhaitz bakoitza iristegeanen, horre kolpatzeko elektrizidade, ez dauke misterio handik erreza, zuhaitzea jun, elektrizidadea bota, eta danak iteiteunen, edo kargatzen di joaz, ez dakit, baina hortxe, danak iteiteunen draust, horre iristegea eta blat. Eta, erreza, ez dauke misterio berezik. Pasate izuet, momentu oso txarra pasau nitun, Jenichirokin ernegatu nintzen eharki, eta gero, jakin da nolakoan joku eta bosak zenbat kostatzean daula, pixka motibauta harrapatzen nindun bolara baten zaioten nintzen, ez? Jokua pixka da parkau, beste gauza batzutan ibili, eta ikusten nuen, azte honetan denbora auket, gogoare bai, orduan heltzen nion, ez? Eta hola xe, bere bukaeraino eramatea lortu dugu, lortzen nahi geha, nola edo ala. Eta, bukaeraldeko bos bat izateko nahiko horreza da. Beste batzuk zailago guazeren, eta ez dut kanalea ekarri, hor utzitut, gordeta, baina, hau interesante eritu zait bereziki bisualki ez betu, ze erensuge zar, galanta, jainko tiarra gaina, Bagia da mekanika aldetik ez daukela gauza asko, kolpei botatzitu, iesein, gero elektrizidadea bota, eta bazen garaia zerbait simplea eta gozatzekoa tokatzeko joku hontan. Horre posturan barrare bete zaio, eta azken kolpearen zain, eren zuetzarra. Hondik erasotzeko dago, baina ordo Tasio eskuine galerantz korrika ziztu bizian, kolpea jaso dugu, kontuz Tasio. Erreza zala, baina horre momentu txarrak pasatzen, nire bizitzara ikustezu, barra nahiko behien dago.
Horre, zurik ematzu botatzen naiz, ez dakit horrek zentzu hondik dauken. Naiz jauken du dion edo ez. Ara, eriotza! Bueno, berpiste bat dago beti, dakizun bezala, eta eskerrak. Eta bueno, azken elektrizidade kolpean bilagoaz. Hor pixka galduta, tasio pixka galduta. Hor dator, eta eriotzaren zain, erenzuge jainkotiarra, eta tasio garaipena ospatzen dagoeneko. Ezpata gorria, hilezkorrak eakatzeituna, gaina nola jainko batan, ba... Hor hartu deu bere malko... Zea? Donde lagarri más refinado? bere malko prozesatua, ez uste ezala... dragoi... Erenzuge malko jainkotiarra, uste zala. Hartu duen objetua, eta bueno, lagunok, hauxe izan da. Beste gabe, ez dakit hemen zer datorren, zinematika bat dagoen edo ze. Bez, bukatu inda lagunok. Eta holaxe, ikusi ezue, nola garaitu deun erenzuge jainkotiarra, eta jarraituko dugu beste bideotxo batzukin kanal hontan lagunok. Ondo izan, laster arte...